Claudio Sagartzazu, satarka, Hondarribian jaio zen 1885. Urtean. Etxegintzan lan egiten zuen. Gerra aurrean, lirika erromantikoa landu zuten olerkarietako bat izan zen Jautarkol bezala. Ildo horretan, 1922. Txinpartak izeneko olerki bilduma argitaratu zuen. Gerra ondoren, olerkiak idazten jarraitu zuen. 1957. Bigarren olerki bilduma argitaratu zuen, Intza begietan izenburupean. Euskaltzain urgazle izendatu zuten 1966. Urtean. Euskal Herria, Euskal Herriaren alde, Euskal Esnalea, Elbidasoa, Gure Herria, Hermes, Eusko Deia, Hondarribi, Egan eta Olerti aldizkarietan eman zituen argitara bere olerkiak. Sagartzazu arima goxo baten jabe genuen sortzetik, eta gero Heine, Tagore eta Juan Ramon Jimenez irakurri ondoren goxoago bihurtu zitzaion. Eta horixe da, bere barrena alegia, bere kopletan ematen diguna. Juan Ramon Jimenezi eskainia da Txindorraren heriotza deritzana. Hark erakutzi omen zion kanta zaharrak kantatzen eta ingeruaren sehaskatsoa emeki-emeki kulunkatzen. Zuk erakutsi zenidan, udan goizik jaikitzen. Txorien kantak adituz, lorei usain egiten. Zuk erakutsi, gure bitxiak kontuz gordetzen. Kutxa zaharretan, usain onarekin iraunarazten. Koldo Mitxelena honela mintzatzen da satarkaren lirikari buruz. Ez dakit zer esan behar duen poesia mota honetaz, egun edo biharko kritikak. Nik behintzat ezin dezaket gai honetan kritikarik egin. Hau baita aurretan, besterik bazen ere enekienean, ezagutu nuena. Hau, euskaldun guztiok baita zekenak ere, bihotzean gorderik daukagun xoko minbera horretaraino sartu zitzaidana. Geroztik, irakurri dut oberik eta goragokorik, baina ez dut bestetan sumatu, ustekabean hartu ninduen haurtzaroko ikara berri haren bizia. Isilik, isilik egon zaitez, txoria. Ez kanta, hil, hilda, amakutun nirea. Elurra ari du, otzotza eta zuria. Elurra bezala gelditu da maitea. Gaua da, hortzilun, ezin ikusi izarrak. Itxi dira amaren begi eder xamurrak. Gau eta egun alegabe nago eta bakarrean. Nik ez dut maiterik nire aldamenean. Bera zen niretzat udaberriko lilia, goizeruko izarra, goizaldeko eguzkia. Isilik, isilik egon zaitez, txoria. Lehertu zait bihotza begietan euria. Gau eta egun alegabe nago eta bakarrean. Nik ez dut maiterik nire aldamenean. Isilik, isilik egon txantxangorria, bai dela mikatza zure kantu larria. Abestu pozpozik urretxindor zolia, zerura igo da nire ama maitea. Argi bat itzali da gaur hemen lurrean, berri bat piztu da han zeru ederrean, zeruan kantari aingerutxo kutxunak, nire amarentzat beren kanta xamurrak.